Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jaun zuekin, segideok, aitor ditzako unitasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakikula jaiko guzti zantzua, eta gure pekatuak barkaturik eraman itzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz, jauna, emaigu zuaren, zure naia deial betetzen bertea beti. Egunetik egunera, ugariagoa eta santuagoa izan dadin, zure sarritzak den herrian, zure Seme Jesu Kristo, gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jaiko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Zenbakien liburutik. Egun haietan, hor menditik, itsas gorri aldera abiatu ziren bertarrak. Edongo lurralde inguratuz, bidez aspertuta, Jainkoaren eta Moisesen aurka marmarrean hasi ziren. Zertarako atera gaituzu Egiptotik, basamortuan hiltzeko. Ez da, ez ogirik, ez urik, eta asperturik gaude janaritxarrekin. Orduan, jaunak, pozoi nizkogun sugeak biali zizkion herriari. Hauek uzka egiten zieten, eta Israel arrasko hil ziren. Herria Moisesen gara joan zen, eta esan zion, pekatu egin dugu, jaunaren eta zuri kontra marmarra ginez. Eskaiuzu jaunari ken ditzala sugeak guguandik. Egin zuen otoitz Moisesek herriaren alde, eta jaunak esan zion. Egizu suge bat, eta ipini aga baten muturrean. Sugea pozkatuak izan diren guztiak, ari begiratzen badiote sendatuko dira. Egin zuen Moisesek tupikizko suge bat, eta agaren muturrean ipini zuen. Sugeren batek inori ozka egiten zionean, tupikizko sugeari begiratzen zion, eta sendatu egiten zen, jaunak esana. Erantzun salmoa, entzun nire otoitza jauna. Entzun nire otoitza jauna, betor nire oidua zugana. Entzun nire otoitza jauna. Ez niri ezkuta zure aurpegia, estu naizen aldian. Entzun nire otoitza. Jauna zuekin, Jesu Kristoi Evangelioa San Juanen liburutik. Aldi hartan Jesusek honela esan zien farisearrei, ni banoa, eta nire bila ibiliko zerate, baina zuen bekatuengatik hilko zerate. Ni noan tokira zuek ezin zerate etorri. Judutarrek honela zioten, bere burua hil behar ote du. Ni noan tokira zuek ezin zerate etorri, esan baitu. Eta Jesusek, zuek behekoak zerate, ni goikoa naiz. Zuek mundu ontakoak zerate, ni ez naiz mundu ontakoa. Horregatik, esan dizuet, zuen pekatuengatik hilko zeratela. Ni naizela sinisten ez baduzue, zuen pekatuengatik hilko zerate. Haiek berriz ere, nor zerazu, eta Jesusek hasieratik esan dizuet. Badut, izan ere, zuetaz zer esanik asko, eta zuek zertan gaitzetsi. Baina ni bidali nauena egizalea da, eta nik ari entzuna esaten diot munduari. Ez zioten ikerri, aitaz ari zitzaiela. Jesusek beraz, honela esan zien, gizonaren semea jasoko duzuenean, orduan jakingo duzue ni naizela, eta ez dudala merez ezer egiten, baizik aitak erakutsi didana. Hori esaten dudala, ni bidali nauena nirekin dago, ez nau bakarrik utzi, ari
gogoko zaiona egiten baitu beti. Arek gauza horiek esatean, asko sinistu zion berari, jaunak esana. Itun zaharra irakurtzen dugunean, aurkitzen ditugu teologian tipoak izena ematen zaiena. Eta dira alako pertsonajeak eta alako momentu bereziak gero Jesusen bizitzako gauz bat nola baitere aldez aurretik irudikatzen dutena. Esate baterako, Joseren historioa entzuten dugunean, ohartzen dira bere senideak 30 txanponetan saldu zutela Jesus, diparkotu Jose, eta horrek gogora ekartzen dugu gero Judasek nola saldu zuen Jesus. Eta holako zenbait tipo artikitzazkegu teologian hola ditzen zaie, itun zaharra irakurtzen dugunean. Nola baitere itungarriko edo Jesusen bizitzako pasarteren bat gogora ekartzen dugutenak. Gaurko itun zaharrako irakurreian entzun dugu nola egoten ziren basamokoan zeudelarik judutarrak halako zuen ozoitzun batzuk ozka egiten zietenak eta asko hiltzen ari zirelarik. Orduan laguntza eskatu zioten jagoikoak eta esan zion Moisesi jagoikoak brontzezko zure bat jartzezala aga baten gainean eta ari begiratzen ziotenak salbatuko zirela, sendatuko zirela. Nola baitere, jagoikoarengan konfiantza agertzen zuten hori eginda. Eta hau da, Jesus gurutzean nola baitere adierazten dugu tipo bat. Modu hontan guk ere Jesusi begiratzea gure salbatzailearengan, gure bihotza, gure konfiantza jartzea, beste judutarraiek egiten zuten bezala, azken finean jagoikoarengan konfiantza jartzen zuten, brontzezko zuleari begira. Eta guk Jesusi begiratzen badiogu konfiantza horrekin, fede horrekin, guk ere salbazioa lortzen dugu. Jesusek sendatu egiten ditu, nola baitere hori da adierazten zaiguna. Eta gaurko evangelioan egin zuzen, eta bekin bukatuko dut, Jesusek hori aipatzen digu, bere heriotza nolakoa izango zen. Gaurkoan ere San Juanek gogora ekartzen digu. Jesusek, segurasko, behin baino gehiagotan aipatu izan zuen hori. Ni jasoko nautenean, orduan sinistuko duzuen. Eta haietzako misterietsua zen, baina gero seguru asko ohartuko ziren. Jesus gurutzean jasoa zegoelarik, berak aldez aurretik halako profezia egin zuela, zen halako heriotzaz hilko zen. Eskatzen dugu, bada, Arizunaren azken txampa honetan, bere hitzak argitu ditzala gure bihotzak. Eman bezaigula, baita ere, fedean, aurrera eta segitzeko indarra eta baita ere sakontzeko. Eta egin izagun orain gure eskakiak. Eskatuko dugu gaurko egun honetan, batez ere lanik gabe den guztien alde jagoikoak eman bezaien, lan egiteko behar den osasuna, bizitzeko behar den lana, eskabezatzeko jaunari. Eskatuko dugu bere etxeetatik urruti bizi diren guztien alde. Kristauak beti harrera ona argi dezaten eskabezatzeko jaunari. Entzuna eta ona, bihotzez egiten dizkizun eskakiak Jesu Kristo jaunaren bitartez.
Pake opari hau eskaintzen dizugu jauna, errokiturik gure pekatuak barkaritzazun, eta gure bihotz aldakorrak zuzendu Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, eskarrak jagoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen nahi eta beti zuri eskarrak ematea jauna, eta guztiz santu, jangoiko alguzuru beti leko horri. Guk zuri eskarrak ematea nahi bai duzu, penitentzia eginez eta janganetan nahi horri hartuz. Horrela, gure pekatari arrokeria ez dirik, eta gosegi ere jateko emanez, zure bihotz zabalaren altzeko izan gaitezen. Horregatik egin guztiekin batean, bihotz batez gure espekau kantatzen dizugu.
Kristo gure jauna, zuk esan da apostol gure bakea uzten dizuet, ere bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna, errege bizira izena gizaldi eta gizaldietan, jaunak bakea beti zuekin. Eta eskurik eman ere, emaiozu bakea ekarri. Angoikoaren mendotxan, zuk ezer dezu munduko pekatua, Hona hemen, jangoikoaren mendotxa, hona munduko pekatuak kentzen duena, zoriontsuak jaunaren